Akziodunen batzatik Igemarren gerora. 2016ko urriaren 22an batza orokorra egin zen, eta Igemar taldeko bazkideek baimena eman zioten orduko administrazio kontseiluari, Jose Longarela, Carmen Grandio eta Julio Manzano, kapital gehikuntza bat egiteko. Dela bazkideen artean, dela hirugarren pertsona fisiko edo juridikoen artean. Esan beharrekoa da baita ere, bazkide akziodun batzuek batza hura inpugnatu dutela. Enpresa batzordeak gogoratzen du oraingo administrazio kontseiluak hilabete eta erdiko epea izan zuela, datarez geroztik, kapital gehikuntza lortzeko, oraingo bazkideen artean edo inbertsiogile berrien artean, eta €1.000.000 lortu behar zuela. Hala dago jasota urriaren 22ko Igemar taldeko batza orokorraren aktan. Hilabeteak joan, hilabeteak etorri, kapital gehikuntza egiteko epearen muga eguna gainditu da sobera, eta oraingo administrazio kontseiluak gehikuntza lortzerik izan ez duela ikusita, bazkide batzuek batza ezoikora deitzeko eskatu dute. Oraingo administrazio kontseilua kargutik berehala kentzeko hitzeman bai, baina ezer lortzen ez duelakoan. Igemar taldea zuzentzen duen kontseiluak promesa asko egin dizkie erakundeei, bazkideei, bankari eta langileei, baina emandako hitza ez du inoiz bete. Hori dela eta lehen izan zezaketen sinesgarritasuna galdu egin dute guztiz. Enpresa batzordeak zera jakinarazi nahi die bazkide akziodunei. Igemarren Usurbilgo lantegiak inbertsiogile bat behar du. Oraingo hartzeko dunen konkurtsotik atera dezan, eta gure lantegiaren aldeko apustua egin dezan. Gure lantegia izan baita enpresaren ikurra. Kontseilari talde berri bati aukera eman behar zaio, ea Igemar taldearen arazoa konpontzen asmatzen duen. Enpresa batzordeak esan nahi die oraingo bazkideei lantegi honen aldeko apustua egiteko, eta oraingo kontseilariak enpresatik kanporatzen ahalegintzeko. Oraingo kontseilariak ez baitaude lantegi honen alde. Kontuan hartu behar da, erabakiaren menpe 74 familia daudela. Urriaren 22ko batzan erabaki zen, eta hala dago jasota aktan, oraingo kontseilariek epe bat izango zutela kapital gehikuntza egiteko. Eta haiek berak ari dira kapitala sartzen enpresaz jabetzeko, baina edonola ere legezko epeetatik kanpo. Gainera, kontseilu horrek 2 kide baino ez dituenez gutxiengoan dago, eta ez du ahalmenik kapital gehikuntza formalizatzeko eta erregistratzeko. Enpresa batzordeak zera utzi nahi du argi. 2 irregulartasun horiek eginez gero, haien mesederako egingo dute. Eta enpresa hau nora ezean eramaten jarraitzeko, baina inola ere kontutan hartuko ez dutena 74 familiaren geroa izango da. Enpresa batzordea.